Aurrekaririk gabeko krisi global honetan, turismoa industria ekonomiko bezala kaltetuenetakoa da. Gipuzkoan 36.000 langiletik gora enplegatzen dituen sektorea eta barne produktu gordinaren 7,6%-rainoko eragina duena. Hori guztia dela eta, Gipuzkoak turismoa suspertzeko plana jarri du martxan. Plan koordinatu eta indartsua, turismoaren sektorea arintzera eta suspertzera zuzenduta, eta 2.400.000 euroko aurrekontua duena, ekonomia eta enplegua sortzeko helburuarekin. Programa hiru ardatzetan banatuta dago, babestu, prestatu eta sustatu. Lehenengo faseak, babestu, 900.000 euro ditu enpresen bizi iraupena eta enplegua indartzeko. Fase hau, maiatzaren amaiera arte iraungo du. Bigarren fasean, prestatu, 400.000 euro bideratuko dira errealitate berri honi aurre egiteko ahalik eta berme gehienekin. Hori guztia, maiatzetik urte amaiera arte garatuko da. Hirugarren faseak, sustatu, 1.100.000 euro ditu turismo sektorea suspertzeko eta biztanleria tokiko baliabidea kontsumitzearen garrantziaz sensibilizatzeko. Maiatzean hasiko da eta 2021 arte garatuko da. Labur bilduz, krisi hau elkarrekin gainditzeko eta turismoaren sektorea lehen baino lehen berriro aktibatzeko, Gipuzkoak duen konpromiso sendoa erakusten duen plana. Elkarlanean gara indartsu, aurrera egingo dugu.